Esaten degunean, etorkizuna eraiki nahi dugula, herritarrei, zuzenean, esan nahi dioguna da, berak, bere boto horrekin duen indar hori erabili dezala. Indar hori erabili dezala gauzak aldatzeko, errespetatuak izateko. Errespetatua izateko norbanakoa eta baita ere herri bezala errespetatuak izan gaitezen. Hoi da nik uste, momentu honetan, hauteskunde hauetan, atariko honetan, 10 gelditzen dira, baina aurreko porrota kontutan edukita, zerbait eskatu behar baldin badio euskal herritarrei da, errespetatua izan zaitezen, errespetatuak izan gaitezen, herri bezala, erabilizazu zure botoaren indarra errespeto horren alde. Errespetatuak izan gaitezen, zuk ikusi zein dan aukeraik egokiena. Aukera euskalduna izan behar du. Ibilbideak aztertu batzuenak eta bestenak. Baina euskal herri honetan siniste baldin baduzu. Herri honek duen sistema sozialean siniste baldin baduzu. Herri honek duen turismo proiektuan siniste baldin baduzu. Herri honen ongizate sisteman siniste baldin baduzu. Guzti hori babestu, hobetu, zaindu nahi baldin baduzu. Bozka nere ustez garbia da, argia da. Eusko Alderdi Jeltzalearen botoa da. Berme handiena eskaintzen duen botoa Eusko Alderdi Jeltzalearen botoa da.